Neskak, non gauz? Eta itxasontzi hori? Zer izan da hori? Ireki. Zirbait dago, Tori. Alonso de Iñigaren etxean dago urrengoko pista. Alonso de zer? Ez dakarri zer. Neskak, poeta bakarra izin horrekin ertzia da, ez da? Bai. Eta hori zer, neska bagoaz. Bueltan joan nahi baduzue, pistei kasu egin. Neskak, entzun duzue? Entzun zer? Bueltan joan nahi baduzue, pistei kasu egin! Orain entzun duzue? Bai, orain bai. Bai, orain entzun du. Horregan joan beharko gara. Ez daukagu ezer galtzeko. Bagoaz. Bagoaz orduan. Ertzilla dorrea 15. mendearen amaieran 1880 inguruan eraiki zuten Bizkaiko lurraldean. Dorre hau Alonso de Ertzilla izeneko poeta ospetsuaren familiaren jabetza izan zen, eta familia horren presentzia Bizkaiko historiaren parte izan zen. 1954an monumentu historiko-artistiko izendatu zuten, eta 1957tik Bizkaiko Foru Aldundiaren jabetzakoa da. Bai, neskak, baina benon egon aldaiteke pista. Handia da. Eta begiratzen badugu beko solairu eta gero goratzuaz. Ados. Gaur egun, Ertzilla dorrea arrantzaleen museoa izenez ezagutzen da, eta bertan arrantzaleen bizimodua eta historia erakusten dira. Museoak Bizkaiko itsasertzeko arrantzaleen lanbidea eta kultura garrantzitsua aztertzen ditu, baita horren inguruko tresna eta itsasontziek ere. Ertzilla dorrea horrela Bizkaiko historia eta kultura ezagutzeko gune esanguratsua bihurtu da. Izen Ertzilla? Ikarapu bat ematen du. Bai, egia. Neskak, zer da hori? Pista da. Pista? Lur, irakurriari. Arrestitik geratzen den zati bakarra. Hori San Juan portara izan behar da. Bagoaz orduan. Bai, bagoaz. Bagoaz. Espero dut arresti ez desagertu izana. Ba, nik hori ere espero dut. Eta benon egon aldaiteke pista. Beira, kontzi, hemen eman zen San Juanek lehenengo pausa gazteloa etxera arte. Bai? Ez duzu jaki? Kontzi, bilatu pista! Ba, noa... A ber? Zer izango da hori pista, eka? Bai? Joder, herrian beti dagoen merkatua. Azoka? Eta hori nondik joan beharko gara? Mapa daukagu, begiratuko dugu hor. Begira, neskak. Hemen gaude, hau da San Juan, eta ona joan behar gara. Zona zehamen merkatua dago. Ba, horra, zuzen eta gero onantza joan behar gara. Eman. Hemen da, ez da? Neskak, baina itzita dago. Eta pista barruan bat zegoen, Ba, ikusten dugu kanpotik. Banatzen gara eta ikusten dugu. Kontzi, zu joan hortik, tere Ados. joan hortik, aurretik, eta ni buelta bat emango dut. Ados. Bagoaz. Mapara emango dut. Zer, Ez dut aurkitu ezer. nik ere ez. kaixo neskak. Kaixo, Zerbait aurkitu duzue. guk Ezer ere ez. Eta zu? Nik ere ez, ez dakit hemen hango baden, Itxoin. Eta begiratu itzue bertan. Ez. Bagoaz. Bai, bagoaz. Neskak pista! Diotenez, hone aldu zen San Juan 3 pausutan.
hori gaztelu batzi izango da. Eta nora txongo gara gaztelu batzera. Eta zer da hau? A ber? Barik. Eta, Barik. baina, zerbait dakar? Zenbaki, ba. Neskak, txartel. galdetuko dio kanpoko neska hori. Bai, galdetu. Bada, igual jakingo du. Zerbait izan dit txartel honekin autobus bat hartu behar dugula. Baina zer dio? Nik ez horreto gaina, ez du jakin euskera zitze egiten. Bagoaz, metzez, bagoaz, etzera. Chicas, si queréis a Gastelugacho os puedo llevar mi tío, Ados. Bagoaz. Neskak hemen da, ez da? Izan beharko da. Gaztelugatxe, Bagoaz. Bermeoko ermita ospetsua, Bizkaiko kostaldean dagoen uharte kokatua dago. Uharte hau San Juan bataiatzaileari eskaini zioten, eta bertan dagoen ermita jatorrizko formaren arabera 9. mendekoa da. Historian zehar hainbat eraso jasan izan ditu, eta horren ondorioz hainbat aldiz berreraiki izan da. Bigarren pausuan eskak. Hala nola, 16. mendean Sir Francis Drake piratak egindako erasoaren ondorioz ermita handitu eta berrantolatu zuten. Begira! Hemen eman zuen 3. pausua! Neskak, laguntza behar duguna! Neskak, badaukazu zerbait botatzeko? Nik Ez nuen ezer esan nahi, baina bidean Kontxi. txampona aurkitu dut. Urrezko txampona, Bai, baina oso arraroa da. Botako dut? Bai. Bota dut neskak. Neskak, ez daki baina uste dut bueltatu garela. Bai, baina orain zer egingo du? Neskak, goaz Bermiora.